futbolak baloi bat du tartean eta ez da gauza hundirik behar futbolean aritzeko eta uste dut alde hortatik hizkuntza unibertsala dela, ez? Eta edozein lekutan, edozein munduko txokotan ikusten da, zangoen bidez, baloi horren bidez sortzen den komunikazio hori eta dialektika eta jolas hori eta alde hortatik, bai, ederra da eta maite dut, eta nik umetan gisa hortan bizi izan nuen baitere. Futbolarekin hori gertatzen da, naiz eta zalea ez izan, futbola zure bizitzan dago, ez? Kulturak edo sorkuntza lan batek emozioa erabiltzen du, eta futbolean ere emozioa dago. Eta horrekin batera baita ere sentimendu kolektibo bat. Lehi egonik be, lehien alde honekin eta txarrakin, futbolena niri puntu poli bat iruditate askotan esaten da galtzen ikesi bidala, barkatu irebazten ikesi bidala, baina galtzen be bai, ez da. Bueno, futbolen empatetan bikesten da, hori be importanti da. Bueno, eta bai, literaturarako emon lehik, futbolak zer pentsau hondiz eta zer kontauek, zer esanik ez, arlo danen moduen, fontanerizek emon lehik moduen, edo, eta bueno, hortik jardun dugu. Kirola alde batetik dago eta kirolaren inguruan sortutako guzti hori beste alde batetik, ez? Eta hor bai daude, bueno, balorek oso kontrajarriak berez kirolaren baloreekin, ez? Futbolak bi aurpegi ditu, batetik zelai barruan jokatzen dena eta bestetik behin partida amaituta baloiaren inguruan sortzen den zurrunbilo guztia. Zenbat interes, zenbat diru, jokalarizek eurek produktu bihurtute, zenbat diru baltz garbiketa, en fin, gauza asko honleik ez da. Baina, bueno, egize da neurre handi baten, bebai badala orokorrien gure munduen irudi edo izpilu, ez da. Umetan olentzero ez dara existitzen guztiz sinistieri itxigur ez dutezun moduen, batzuetan bai honako gauzekin euren puntu irrazionala onartu inberreziten da, ez da, ze, bueno, egunero bizi bihu. Eredu dira, eta beraien eragina oso handia da, eta horregatik daukate ardura bat, ez? Responsabilitate bat egiten duten guztian. Diruarekin duen harremana, ez jendeari ze mezu ematen zaion, ez jokalariak ze altaretan eta ze impunidadetan edukitzen dituzten edo zer eginda ere, uste dut pekatu asko dituela hortik aurrera futbolak, bereziki futbolaren inguruko fokoek gaiztotzen dutela eta uste dut kasi kontraeskola handi bat dela eta zirko hori oso ustela dela. Maskulinotasun eredu baten balekua, ez, izan da. Horrek ez du zen nahi ezin denik aldatu edo neska batek txikitatik jasotzen du edo guk jaso dugu gure garaikoek eta oraindik ere hori ez dela zure bidea, ez, edo zure aukera, ez. Munduko minez ahanzten eta despreokupatzen laguntzen die jende askori eta on bezain bat kalte egiten du horrek, ez. Uste dut anestesia hori nahitara ere erabiltzen dela kezka batzuk jendearen gogotik kentzeko eta orduan asko babesten direla mozkorraldi horrekin eta alde hortatik futbolak badu garbitu eta aldatu beharra.